Zure ibilbidekin segituta, guain zentratuko gara gehiago talde desberdinetan, herrialde desberdinetan, eta baita maila desberdinak, ez? Eta zuk, intzenun San Antonio Portlandekin debut hori, aipatu duzuna ez, guainik profesionala izan gabe, eta nola izan duzen tarte hori pixko bat zuretzat, erdi profesionala izaten, ez? Nola gozatzen zenun aitzen, presio aldetik dena pixkot? Hor, claro, adina ere zaila duk, hor 17-18 hor batzuk, inseguridade dauniz, eta buru ere aldatzen ari zaik, eta hor egirren disfrutatu itxenin batzutan, sartzen nioken, arronin kostiente dena, sartzen nioken aitzera, eta ongi aitzekin disfrutatzen nien, gaizki aitzekin sufritzen nien, hola, burua bainikin gabia, eta gero pausuan abaitu nien, anaitara joaterakun, bigarra mailara, hor jendia zela profesionala, bazen jendia kobratzen diru gehiago, eta hola, eta hor batzukela estatus batzuk, eta pixkot profesionalagoa, eta hor egirran hor gehiago gozatu nien. Gaina gazti ezaten ikiztuk presiori. Jendik presionatzen aldik bere burua eta hori, ni ez nauk sobera ambiziosoare, nik itxenin haitu, nire gustatzen zeken haitzia, orduan, ez din presiori nabari. Horrek nola baiteko askatasun. Horrek liberatzen jau, hauniz, claro, nik seguro niau. Haunitzek egin presionatu dine burua, adinakin ja responsabilidad, horreztuk responsabilidad, egin gazte bat, aizizkik aukera ematen, dena onerako du, gerran egiten duen, txarra itxe modu gerratzen dugu, normala du. Ikasiko du, ez? Eta ongi itxe modu kostia, gaztia, orduan, hori... Bai. Unitzak alrebez hartzen dut, Ostia, bezkia, demostratu. Bai, demostratze hori. Haidi, eta izakin barrakoa, eta atetzen dena. Hauniztan burua usten dugu ez, zein barra dugun, nola inbarra dugun, bino, in. Sobera pentsatzia da ez du pentsatzia. Ez. Juston kontrakoa. Eta jai patuzu anaitasunara ez, hor bai aldaketak usitzen nula gehien bat maila bazela, estatusak ez, nola izan zen aldaketa hori ez, nik suposatzen dut herrikiki bateko talde batetik, talde semiprofesional batera, eta talde profesional batera, haunitz aldatzen dela, seriotasuna... Exigentzia, bai, aldatzen du, gero, claro, hemen ginoken kuadrillan, eta behin Iruñera joan ta, claro, eskatzen ditek, emaitzak eskatzen jiztek, hori hor bai kontutzen jai segido, juveniletan, Iruñen Portland eta zera aerobiko taldetan hor nabari duk irauzi barra dukela, eta itzen jaiz hortara, Hasieran bai nabari duk presione hori, gero segidu nitzen jaiz. Hortara moldatzen segidu. Nola bai barneratzen zu zure egunerokotasuna. Aldatzen zaik burua ere bai, ikusten duk eta ire holako bihurtzen jaiz, ez du berzeri. Bide hortan sartzen jaiz, eta... Ikasten eizarenik bezala, ez da lan mundun sartzen zaren bezala. Bai, egia duk, baina nahitan sartuta eta profesionaletan gero exigentzia heldu zaik klubetik ere bai, orduan duk, baduk soldata bat sartzen dukenen barne, hor batzuk exigentzia batzuk, hori normala da, lan guzitan bezala. Bai. Zenbata soldata ondiguan normalin, responsabilidad gehiago, exigentzia gehiago, eta hola zaten duk, orduan duk, zakit, nik pentsatzen dit enpresatan nik ez dit esperientziari, hola funtzionatuko dik ere bai, enpresa honitzetan. Bai, karo. Lan batzuk eskatzen dizkizute, zuk bete barraitu zu, ez? Eta kulpa nagusitik urrengura, eta hornek urrenguri, eta hala duk, eta zarna gaztiri, eta hala zaten duk. Bai, ala pasatzen da piramide hortan. Nik egia duk, anaitan, arron arrasa intzidaten, hor zagoen adibidez Carlos Chocarro, urare gaztia jo, ni 3 urte zarragoa, eta arron ongi hartu nindun, horrekin erramtetzeaken lekuzitera irakutzen bizak hau duk, hola, eta horrekin babestu iten nindun. Eta aparte, kapitaina joan eta jadura, birta jadura, eta hori joan puto amor, horrek gutxi eraten zen, hola behitzen mazin, eta nirekin alrebes ikusten ni langilean nioken, trenatzen nien atope eta gimnasio atope, orduan kusi zin. Horrek, aladik, espadea okusten garbia, tik kasik ginen. Baina okusten maik laguntzen dik, eta horrek, ire kapitaina, hola hartzia. Gaine hitz gutxikua, baina egola hitzen zen purti, eta venga, txabal. Eta horrekin honitz erraten dik. Eta orduan nahiko garrasi izanen.
hauniztan eskertzen da, ez? Olako jendia nolabait transizio hortan do hasiera hoietan, nolabait Suerte pixko zamar du, kortan beso ere. hartin hartzen dizutela. Baina, bueno, normalin, zaki nahi pasantze, guain, oita masei inbertiet. Kuste mei gazte bat, horri, eta nahizta gizki haitu. Normala dela, gizki denak aitzen gaitu gizki. Langilea duk, zuzena mutiko garbia, ez tonterik itxen, eta saiatzen dena, pues zirra mardio. Pues lagundu, ez? Normala du. Bai. Pues lan bat imezala, esaten zek enpresa bat berria, pute giztikena, mino kusten dio, kogukin eta zera, pues laguntzen dio. Bai, denak pasatzen gara, hortik, ez? Kusten ma dio, bandido xamarra. Bai, zakurkeritan. Hori, eskaptzen dena, eta pixko eta hola buru goitziz da, pues karo, pues areri man. Bai, karo. Eta gero, anaitasunatik pasazinen berriz, Portlandera, San Antoniora, eta hor ja profesional gisa. Hor, egon barrin bertze urte bat anaitan, baina Portlandera etorri zen Txetxu Bialdea nire selekzioko entrenadoria zena, juniorrekoa, eta hor zantzituzten bizpadio lesio eta ezakize, dena nik aurre denboraldia inen anaitakin. Eta iraian errantzien, venga, zedituan nintzen, orduan hartu ninduten ja iraian. Ja, justo ligasi, bina jornaldi bat lehenago dalko zerbait. Eta anesin eken bai. Eta nola zandut zen, ez? Hor bertze paso bat, hor bai adibidez nabarizien estatusak, eta hor soldata hundik itxun, hori zen talde bat top Europan. Orduan, hor bai nabarizen, tratatzen duten arronongi, baina hor bakotxa zei berairera. Hor txok superprofesionalak, eta erlazio kotza guk eta dena bakotxak badik bere rola, eta hor jaduk bertze zera bat. Baina ni nioken inkostiente ba, ni joaten eken, sartu, haz esto. Zaitzen eken a full. Astun pare ez. Eta ez nin pentsatzen hau nit. Gutxi haitzen nioken asira, baina ikenin lan zikin hau nitz, bertzindako. Orduan, hori ere eskertzen ditek. Karo. Eta, klaro, nire jokatzeko, ni suerti izan dit, nire jokatzeko modukin. Dukarron bertzindako, eta hori, eta karo, orduan. Panatzaia pixko. Panatzaia, eta hori ondokuk eskertzen dik. Orduan, ez duk bide txarra talde batin sartzeko. Hartzen jaute, hartua, eta aparte ez nien nik txikia nauk, ez nekin hostirik ematen. Orduan, hori lagungarri ez, ire lana, bali moduk, defenditu fuerte eta hori, hostia, hor txokik ez zaten juk entrenatzen, orduan, zaiago duk. Horretik nire jokatzen modu lagundu zerek ere ongi sartzen taldetan. Eta nola zandu zen horia maila altun, eta lortu zen ituzten garaipenak, eta zuk zeintzuzu hola burutan berexienak do zuretzat talde unekin. Bueno, hor, gelditu ginen, 3. do 4. ligan, hor, hau dena da, krisia minio lehen, edo justo krisia ietzen, hor, 2007-2008, hor, eta, karo, garaipen hor, 4. Bueno, ez ditola hor, oainik, ez ditola garaipenik. Lemizko 2 urtetan, ni arron inkostiente nioken, haitzen nioken por jugar, raten bezala, niko oainik ez nin burua profesional mentalitatua, hola, ni haitzen nioken leña, eta jazta. Bai, eskatzen zizuten. Bai, hor ez ginen irauzi titulik, eta hola, hor talde hona ginen, mio, karo, maia hundia jun aso balen, eta hori. Haietu ginen, 2. urtean, bai, rekopa da UEFA, futboleko UEFA bezala, hor semifinaletara ditu ginen, baina, bueno, bertzela... maia horiketan emaitza honak. Bai, ona. Eta guen, pasatzen gara Naturhaus La Riojara, ezta? Bai, hor, lehenago, karo, Portlanen batxindik bi garai bezala. Lemizko 2 urtik, zan ditun Txetxukin, eta hor justo azten du krisia, eta hor pasatzen du, karo, soldata batzuk azten txuk faiatzen, jendia azten du joaten, eta gero, azken 2 urtiak, sartzen duk Amaia Sport, eta hor da Juanto Pezetxea, entrenatzaia, eta hor, klaro, hor, 2. urtetik 3. talde aldatzen da, sartzen txuste gaztik, hor sartzen gara, hor egiten dute kapitain, eta gizet dena gaztik. Eta hor, klaro, hor ja presupuesto ekipokoa bajatzen duk haunitz, eta du bertze etapa baduk. Ikuspuntu bat, ere, eta zu nola hartu zen hori, pixo bat hor bai nabaitzen hila presionia, ze hor, ja induten kapitain, eta denak berriak ito, eta nintzen jaia bakarra hortza hona lehenagotik. Eta hor bain nabaitu nila, hor kostatzereken, eta azken urtean, hor urte guzia kobratu egon ginen, eta hor hostin jale botan zen. Eta hor bai pasatu nila izki.
hor planteatu nien lemizko aldiz, eskubaloia ustia, eta, karo, bai, urte bat, eta marri jaute kobratu edo egon ginoken. Eta hori nola eramaten da, ze, karo, zu pasatzen zara talde Europako aipatu zuen bezala hobenetariko batetik, ez? bai, Egoera eta baldintza gitzonak, Bai. lasaitasuna, baita, bai. justun kontrakura. Justen kontrakura leku berdinen, orduan, claro, nola da zaila duk, ze nik arronga izki pasatzen mine, soldatatiko akarra, ze ni bueno, hor, nik gaztianeken, solteros, nin jauz, nin pagatu harri jauz, mine bazainen dia familikin, eta, hipotekak, eta, jende normala. Jarra da. Eta ordunko soldatak ere ez ditun superestreianak, gara kraizio ondokuk ditun soldata honak, baina ez hainbertzeko. Eta orduan, bai, jendik ezki pasatu zin hor urte zaila zainen bai. Eta horregatik erabakinen ja, martxaitia nik Europara joan nahi nin, karo, ordu arte ere diru beltzan kobratzen zen hau nitz. Ja. Eta puska bat benpin, leku guzitan, eskubaloian eta oain ez dakin dola dagoen, oain garbitu da nitz, baina lehen pila bat. Eta nik nahi nin, horrekin seguridadea ondia ematen dik, krisian datiz, hor ustein jauteko lau, eta ezin duk jauzein. Eta hor baiek planteatu nien, nik beti joan nahi nien Alemaniara. Eta zeba Alemanira? Etzak, hango liga eta hizkuntza ikasi nahi nien, eta hango, eskubaloia eta gustatzen zizaken, eta hori nien burutan. Eta hor bai planteatu nien, baina, klaro, urte hartan zanitin lesio gerez, azken urtean garron gaizkia ditu negen, eta, klaro, ez nakin ze aukerak izan barnekin, eta atezereken hori Naturhauseko aukera. Eta nola zandu zen? Nondik atezen, eta prozesua pixko taldaketana? Ez kongi horretzen, ni horra amargatu niken hemen Iruñin, eta horra atxa nien, ez ni representante horro bainik nik uste. Eske telefono bakik nola duken, hemen eskualen den mundu guzik izautzen din mundu guzia. Eta, bai, atxari ditu zen txeteken doneri, ez nako horitzen. Eta tita inginen, nik atena inin, bai do bai. Problemak zan ikin atetzeko ere bai, zan eskatzen zaiteken dirua atetzeko. Ez nik horretzen eta eskatzen, Kristo dela hostia. Eta bai, aukera zanin, eta martxa, pentsatu. Inin urte bat, gehi bi aukera, eta klausulan patu nien, doain joaten anitzela Alemania eta Frantzia, hori ja burun hori negelako. Hori zen un, ja ez? Gero total Hungriera joan egen, aldatzen da, gauza. Eta hor urte hortan, zer moduz, hor zautu zenun, ez? Jokalari gehiago, Espainiako mailara, ez? Eta nola izan duzen, talde hortan ongi moldatu zinen? Hor, txeguraski, nire urte, ez zakita hobena, mila hobenetako ezan joan. Ze, karo, nintzen egoera batetik, hain txarratik, tortzik ere, kriston gogu ematen ditek, eta hor itzen, ez dit sekulatzen dugu. Lemizko hilabetin soldata sartu zioten 3-4 egun lehenagoa. Eta nik gara elduniaken urte bako horatu erraten, nime hau zer duk, buen dios, hola bai. Hola bai. Eta egiarron ostin taldia ginen, talde hona, eta gainera jendikin eta bastante pina ginen, eta urte hori egitzona. Gainera hor lagun batzu gintzen itun, ez? Urbindo. Bai. Ez mio Naturhausen Urbindo ez, Ez zaun. Ez, Urbindokin lehenago, hemen Iruñi. Bai, beradokin Iruñekoa. Bai, Iruñekoa. Nola hartu zenun erabaki hori Naturhausen ongi, ez? Zuk aipatu duzu, zure biziko igual urteriko bena, egoera eta baldintza hitzonak. Bai. Ungeri ere. Bai, lehenagotik erraten ditzen bezala, banin gogua Europara tetzeko, lehenagotik, banin txirrinto hori burun. Eta Naturhausen, hasi ginen orain, uztaila bukaeran, eta abendun erabaki barnin nik, segitzen ikin urrengo 2 urtekan, edo ez, ja kontratu egin batekin. Eta abendun jauz izan gabe erraniken ez ez. Ze, burutan nien joatia. Eta gero utxaian do atezitzaizkidan, Alemanian ere atezitzaidan aukera dut Hannoverren, Hannover eta Gopingen bi aukera dolko zerbait. Baina Hungariakoa gustatu zeken, ze entrenadoria joan eskola berakoa errateko modun, Naturhauseko bezalko taktika eta hori zen berdintxua, orduan, eta Europa mailan aitzen ziren, eta hori, eta ara eta joatia erabakinin. Eta nola egin zenun prozes hori, karo? Ofertak nola jetzen zaizkizu? Hor bai hartu ginen representante bat. Joan Alemani, bai, ze Europara atetzeko eta atxak nola. Eta orduan, representantia zagoen kontaktu nire atxakin, eta bai, arekin intzion. Eta nola zandu zen prozesua, ez? Ja erabakitzen duzu,
gauzak solastu daude, eta nola mentalizatzen zara zu baita joaten zara. Ni arroan inkostiente, oain gortzen arroan inkostiente izan, no? Ni garata erraten, seget, ez nagin nuntziak mapan ere. Hungria, bai, antzio, non baki, seget izautzen, kluba bai pixeak etola izagunan nien, haitua, baina, eta honekin erabaki, firmatu, eta espetu, eta ustaian, martxa, entrenadorik deitu zieken behin, mira, esplikatzeko esto, quiero esto, vale. Eta hola, eta ustai zenin erosi abiona eta martxa, maleta batekin, honeken. Gaina, hori itxina gortzeko. Aro, Madrid, Budapest, izaten zen. Madrid era trenin, nik hartu ni maleta bat, gorria hundio badit, mare bete eta martxa. Eta, ekaina egia dukatzen duzek, ekainan egon nintzen 3 egun pisu begiratori, pisu aukeratzeko. Egia duk, prozesu guzi hori ez. Pisu aukeratzeko espainol batekin, parrondo ere joan arata, eta joan ginokin biek, eta pisu aukeratzeko. Alkarrekin gainera. Bai. Orduan ja pisu benin, ja joaterako. Eta joan ekenin, hartu ni maleta, fakturatu, eta ez dakit zer joan Ryanair, Vizer, ez dakit low costotako bat joan. Eta pues etzakit, €1 dozaren duk, bidaia, etzakit, €1 Eta nik ustenin maleta zela 25 kilogua, ez? Eta jun 20koa. Eta nik aparte 25, betenik, karo, maleta puta bani, betenin... Gotxino. Pues 29 kilo, eta gara, ditxun 20 euro kiloko pasatzen maia. Pues €100 eta ba. Hori izan duen lemizko esperientzia. Bueno, hola ere ikasten da, ez? Bai. Gero seguro, nos batxe voltatzen, ez? Ja ongi antolatu, eta pisatu zanen zain. Hostia hartu nien lemizko. Bai. Eta hola? Eta behin anegonta, ez? Herrialde berria, hizkuntza baita. Nola izan duzen prozesu hori, adaptazio prozesua? Hor banikin 24 urte, eta egia duk, adin hortan gogua baduk, dena berria duk, eta inglesera oainik ez nakiken enteitzen nien, baina oainik ez nik sobera ongi iken. Eta arata ietu, eta hasiren pixkot inglesez, eta hango ekipoko, pues hori, ungarukin eta galdetzen nioken, eta hasi nioken ikasten mantxo. Zure kabuz? Nere kabuz, bai. Bueno, galdetzen, hango jendirit hori. Bai, binez klase... Entrenatzai espainola jun. Orduan, kara horrek ere laguntzen diko. Eta nik taktika banakin. Orduan, kasi alrebez, neri galdetzen zaeteken hanguk. Hangundako baizela berria, eskubaloiko gauza, kara. Bai. Eta gero iria komodua duk, kotxia matentek. Eta, klaro, orduan baduk dena ina matentek. Uste duguna minio arraxagoa duk. Hungrian egon, Polonian edo Frantzin, gure bizia iguala du. Gu ez gaituk, etzakit, nire batxi laguna marizko izautzen dukena Alemania joan, eta gara, hane ikin barduk dena. Lana bilatu, kontratu, kosti guzik, gu dena, pamperak dena ina matentek. Nik aukeratu barduk piso bat, eta gero egia duk, pues eskubalena itu barraia izan gehi, baina bizia dena ina matentek, orduan ez duk, ez arraxa duk. Gainera, aurreko elkarrizketan, dola gutxi pixo bat gaintik ikusi nula, aipatu zenunez, eta aipatu genuen, zu izan zarela atzerritar bat bino privilegiatua. Ez, eta nolabait zuk guentxarran duzun bezala dena inazagola. Claro, ni emigrantia zan nauk, baina ez duk berdina emigrazio mota hau, ez, dena inamatentek, soldata normalin herrialde oiteko mio altu gutxuk, eta, claro, ez duk berdina hola, edo iguaie eta atezik egire, claro, ez duk azkenin dena inamaten ziutek. Eta baita, eipatuzu kotxia, ez? Maten zizutela. Bai, hori haunitzen pasatzen da, kluba haunitzetan. Eta Hungarien bazu anekdota bat, ez? Kotxikin, kontatu zenula aurrekun. Aurreko elkarrizketan, ez? Karo, Hungariar hizkuntza dena, hitzak eta duk euskara bezala, hori heldu duk bertzea dar batetik, Finlandeko suomi, ez duk jaus enteintzen. Jaus, hitz bat ere ez duk enteintzen. Eta zertzakit, polako bera, restauratzia ikusten duk, bueno, zerbait jartzen aldiok. Zerbait, ungeru, jaus, zero. Eta, lemizko jauten do, ni zentro bizinioken, eta hor baduk, zubi bat baduk, eta zubi azpin, aparkamento bat zubai etxon, hor doain. Eta nik han uste, han zentruken ere pagatzen du. Han uste nin, eta iganda txalde batin han utzinin, eta baitxun kartel batzuk, pues, gero entetu nioken, obra batzuk etxon, eta patuko zin, ni puta idea. Martxa, eta astelenin joan nioken entrenatzera bertze batekin, haren kotxin.
nire kotxean gelditu jo. Gara, astelen goizin hasi ditun obra segitzen, eta nire kotxe gelditu obra erderdin. Karo, hanpatzen zin, ekipon izena, nire izena hundin, numerua, eta hosti guzi. Agertzen duk polizia. Gu entrenatzen da agertzen duk polizia. Karo, polizik ere inglesa justo. Eta niko mindegia atzakizetan. Zein ditu. Eta gero atezeteken delegatua joan, eros nioken barka bat zerbeza delegatu eta gero hori, hostia, puru pasatu nio. Apurua zandu zela. Poliziak usteko nio. Gainera zure izena. Bueno, anekdota bat ingenitu zela. Ongi ateio, bai. Eta Hungarian zenbat urte egon zinen? Hungarian 3 urte egon itzen, antzekeden. Eta gitzongi, bai. Eta zu nola sentitu zinen? Bai, garaipenekin, bai... Arron ongi, ze hor lemizko urtin ere arron ongi haitu nioken, eta ja ikasin inpizkot, urte bukaerako ja solasten inpizko bat, eta ongi, arron inikin lagunakan irin, taldetik kanpo, eta hitz urte honak. Bigarren urtea gogorra zaino, ze hor belauna joditu nin. Oida. Baina bigarren urteko azken urte erdia. Baina gero bertze guzia arron gogorra, ze hor ere exigentzia honiz joan, partida honiz, eta denbora libre bai, baina egun libre gutxi. Egun intziar, denbora gutxi entrenatzen diguk, baina gero nekatu aiago, orduan deskantzatu barra duk ere, bai. Denbora libre baduk, baina nahiko egun libre gutxi. Bai, ez dela iguala. Egunin ordu gutxi sartzen txigu, baina egun libre gutxi. Konstanteki. Eta han exigentzia honitzagon. Baina, bueno, nire burun esperientzia honiz, pentsa din hortan ere, kalin egotineken honitz, lagune, hiri politxa duk, ze giro honitzeko hiria duk, universitarioa, eta ongi pasaten nire. Eta hor bestata. Bestata, dena, bai. Eta ipatu zenunez, baita bestazalik giren. Ez pixo bat bestazalik, bai. Antzeko... Bai, hemengo, bai, ni nahiko formala izan hau beti, minio, bai, partio ondotik eta atetze ginen, gara, din horrekin atetzineken bastante, bai. Eta ekipoko gere bastante parrandero getxon. Gaina hiri hortan, hiri txikia du, gordon, universitaria unitz, eta izauzen gaituzte, eta ordon jon giro bat arron pollita, bai. Urbila, ez? Urbila, bai, jendia tortzen zaik, eta karo nik nola ikasinin hizkuntza ere, hango bazakiteken nik banakila. Ordon solasten alnin, bai, eta... Horrek beti urbiltzen dizu, ez? Horko jenderia. Eta ipatu zu lesiua, ez? Nola zandu zen? Bueno, Suizan partido bat aitzen, eta hor klagintzaeken nabaitxenin segidon, hor banila zerbait, eta hori, han inin ebakuntza, bakusten moduan hospitala, re Dios bendito. Han gure segurukin, herrialde guzien aukeratzen alduk medikua, operatzen dike medikua. Bina, han segeden bertan, bai ona bat, ekipo eta izauzen zutenak, doktor Turuk, entzunako etzenduko, eta ere gintzareken, eta gaitzongi egin zitan, gero, bi aste goniokenan, parinakin eta ezinduk egatu, eta tornieken unara, jaute terdita hori hemen Jordan zentrumera, eta hemen egonioken. Iberekin ere gondo nintzen. Pues jaute terdi hemen, eta... Bueno, claro, esperientzia txarra, minio arron ongi rekuperatu nioken. Eta nola da ez, jokalari bat entzat, karo, mundu guzik izan du lesion bat, bina ez da iguala, zure lana, zure nolabaiteko instrumentua, da zure gorputza. Eta nola bizitzen da hori psikologiko. Bai, gainera, horre bastante inkostiente izan nioken, ez nioken, zentratu nioken hortan, eta ez nioken sobera huelta maten. Gia duk, zera, garai txarra zan jut, zen nik hor nikin justo 26, eta heldu nioken gotxi, arron selekzionere sartzen hasi nioken, eta ez da moztu zereken dena. Bueno, nik, zakit, ez nin sobera sufritxo, ez ditola burutan sufritxo, eta Jordanekin solastu nien, izak hau, errantzeak, eta leina. Lemizko bi hastik eta hori, batzuk minak, eta nio urtzakizan bat ordu egoten nieken ematen, eta hemen torrita ere, eta moldatu nieken. Bueno, azkenin ere, niri bai kirola ikerak orduan, eta dozein lan ikerak orduan, nola baiteko zerrenda batin do izatia zein barra duten, beti laguntzen dit. Bai, ze bertzela bulta maten azte maizta, ero, bakarrik egotik, batik gauza txarra honitz, baina batik gauza onak ere bai. Eta bela hona utxekin jago, Hungrian. Eta bakarrik, eta nola patxere ez diok uste nire bururi tristetzen edo. Hor tristetzen maia ez arronga ezki pasatzen do. Eta orduan batzuk hor sistema batzuk automatikok, marraok etxik pasatu bar, eta zentratzen ja, niri benpin ala pasatu zarek. Eta rekuperazio ere ongi joan zen, ez? Erron ongi, nik hor
bosi jabetez egin nun ja urrengo pretemporada osua, eta bai, bosi jabetez rekuperatu nintzen. Ta maia ere honin, ez? Ona, bai, gero, ritmo hartzia kostatu zeken, baina segidun, ja, hortin etxinez nioken horreitzen ere ebakuntzetaz. Bai. Ta Ungariatik nora joaten gara? Ungariatik Dinamarkara. Eta Dinamarkan? Calling. Dinamarkan urte bat. Egin 2 urteko kontratua, baina proiektu arron politia zen, eta gaina hor Dinamarkan liga, oitxura handia dute, eta hemen futbiton aitzera litzen garen bezala, ikusten zuzu eskubaloien aitzen, bai, eta hori bestuarietan okita pega, eta gauza kuriosu guretako. Eta han urte bat, eta pena izan zen, proiektu etzen, eta horrela hasi ginen segidun problema ekonomikokin, hori bai ez nula espero, Dinamarka gamaten du, ez? Badun izenakin, ez? Dena funtzionatzen du, denak ez du funtzionatzen. Europa iparraldia, ez? Baduten maiakinta. Pues han urte bat egon ginen, eta problemakin, eta arron gaizki. Ni ongi haitu nioken, baina talde maia arron ez ginen entrenatzen, kaos total. Kaos total. Hori nola erauntzen unzuk ere, ez? Aldaketa horiek? Nola dena berria hasiera, pues hola izan duk, ez? Baina, eske kuriosu da, Dinamarka herrialde txikia du, guruzten duk, hiru labortuz guruzten duk aldetik aldera. Eta gu talde erdia bizi ginen Koldinen, eta bertze erdia Kopenhagen, bertze puntan. Orduan entrenatzen ginen erdian. Entrenatzeko gidatu horren ikin 1 kilometro joan, eta 1 kilometro torri. Orduan jarraten du, nola da posible. Gorputza xikitzen du, entrenatzen du, sartzen jaiz kotxin, eta ni txikia nao, taldeko 2 metroko kotxin sartu gola. Ordu bat joan, ordu bat torri, eta xikitua gero, dena bizkarko bina, eta zera, etxiteken pagatzen ez gasolina, eta desastre. Zeinek erran entzun, Dinamarka. Bai, ni harritu alditxu. Pena mantzeken, liga eta superongi, giruak, kiroldegik, eta kriston liga du, liga berdintxua, fizio kristona, eta maia ona, politiak usteko, eta hori, baina, bai, hori hor gelditu hartzeak. Eta nola izan du zen ere horko irtera, nola sortatu zen, eta zuk ere noiz erran zenun, nik horra, abendun ja, erranin, zanin aukera gainera Suizera joateko kadetenera, mina horra azken zera, karo, abendun ja lau jauteko zorra baginen, eta errain hau zeginera, hau du desastre bat. Eta hori hasi ginoken bilatzen, eta apirilan dola ja banin Bielorrusiara joateko aukera, Frantzia eta Bizpairu aukera, eta hori aukeratu nien txamberiz, hori eduk kluba eta oitxura unitzekoa, lehenago ere zanan itxin kontakto batzuk eta hola, eta hori, horrara joan nien, eta aukera zanen, eta hori. Eta listo. Bai. Eta zer moduz, Frantzin? Nola izan duzen, Frantzin ongi. Talde berri. Bai, frantzes pixko banakiken, orduan segidun, ikasinin segidun, uri jaute batez hola, enteintzen nien, eta... Nik, egon izena Paris ingurun eta frantzesak, nahiz eta gazteleraz, ingelesez jakin, frantzesez iten dute. Frantzesez, bai, pasada bat. Eta hori, zuk nola... Nik enteintzen nioken, más o menos, baina egia duk Bizpairo kroata bai itxon berriak, ideerik jakin bat, eta frantzesez iten ziren, eta nire baina itxok inglesez, jakinta. Bai. Baina frantzesez, eta Zoitura, nola enteintzu bardik. Nire itxe maderek, pixkote hartuko ziot, eta lehetzen aldiz, zerbait, jauz ez dakin ari nola itxen dik, eta ala itxen ziteken. Ni horrekin flipatzen, modua duk ere, ikasteko modu gona duk. Bai, hor bortxan eta biarra. Eta bai, egia duk talde gaztia jun, eta nik nola, manakiken pixko frantzesez, Bizpairu izautzen ikin biztaz eta hola, eta nahiko arras moldatu nieken, eta ala lemizkurtin ez nioken hostirik aitzen, ze bai un entrenador bat, zina, zaiken frantzesez ere jun pixkot, zakin dela esplikatu, hori bastante desastria, eta lemizkurtia. Baina, gero torri joan bertze entrenatzaile bat normala, eta bigarren urtea gitzona. Eta nola erauki duzuzuk, ez? Ez zaitze hori, mugitzen zara, gainera zuk erranduzu fina, beti izan duzarela fina, ez? Inbiarrekoa egiten, eta nola hartzen duzu hori, ez? Ez haitzia, ni hortaz naiz kejatzen, ni ez baina ez haitzen,
horrek igualtze, pues, saiatuko nago betzen, o lo que sea, normali ez nauk baina ere kajatu ez aitzeatik. Beti, pues, bertzia hobia zain duk, zein marduk. Zuk ere nola erauten duzu hori, ez? Ja, bueno, pues, claro, espaia ez aitzen, pues, konfiantza bizkot bajatzen zaik, nik pues, hori ez nauk sobera ambiziosoa, eta ez dakize, pues, konfiantza bajatzen zaik. Oain ja dinakin ez, mina adin hortan, 27 urteetan, pues, konfiantza bizkot bajatzen zaik. Mina, bueno, nik, gero egia duk, banakiken, aitzen manioken, ritmo pixkot hartuta ongi haituko nintzela. Orduan, beti zanak bastante regularra hortan. Orduan, ez nintzen sobera apuratzen ere. Onartzen. Onartzen. Ba, hoien dia, txakit, igual ego gehiokin, o lo que sea, segido nazten jo jale hormatzen, lo que sea, entrenadorekin solasin, oie, zeratik ez nauka aitzen, eta zerek behin ere gustatu erin ere, ni minutuk eskatzi eta... Gero xio, bai, solastu nahi nula horren ingurun, ez, ego eta gauza horiek, ze, iduitzen zaitagitz interesgarria, eta zuk aipatu zuez, beti hor lasaitxua zandu zarela, hori ere ikusten da, ze, hemen ere denak igual, erraten dute, Ja. Eta, bueno, gero baita, pixo bat bigarren urte hortan, zer modu zaitu zineten emaitza aldetik? Bigarren urtea ongi, bai, izan zen gainera klubako puntu rekorra nik uste, ligan, hirugarren, eta irauzi ginen kopa frantzesa, lemizko aldiz kluban, bai, bigarren urtea zan jo, marabila bat, bai, horire. Eta hor, ni arron guztura nintzen, eta gainera taldekidekin eta arron ongi hartzen nuen, hemen bertan dago, kotxin, alpeta mendik 8 ordu, eta, bueno, konexionak daude biarritetik, adibidez, Leonera eta hori. Eta, zanun aukera, eskaini zidaten bertzi 3 urte gotia, eta atezitzaren Poloniako hori, eta hor, pues, berriz aukeratzen. Horren bizla, hori duk. Eta, nola erabaki zenun ere, ze, aipatu zuen bezala, bai Naturhausen, gustura zinen, egoerakin ere, eta zuk, pasatzen itun momentu txarrak, eta horrek ere uniztan ez, bada jendia erraten duna, behin estabilidade puntori bilatuta ez, gelditzen naiz, do mantentzen dut, eta zeba erabaki zenun. Bueno, nola patxere, nik beti itentziot, saiatzen okaso iten pixkot intuiziuri, edo sentitzen ditenari, eta pues momentu nola sentitzenin, jo mar nola pixkot pentsatuta, ez hor gelditxuzkero zen pixko bat, pues hori ikeratu nukena, komodidade hori, do konfortzona horta, hor nahiken ongi omarnila, itxetik ondun, eta zera, bueno, bertziate zereken, Europa talde ona, entrenadore bat, ere bai, bihartzen ni bezalako bat, eta ikustenin hori, diru gehiago, aparte. Eta horire, karo, honistan horrek erabakitzen dik. Eta maia zere goitzia ez? Ez beti, baina bai, eta zakit, sentitxonen pixko de intuizio hori izanin, eta martxa. Eta nola izan duzen? Ze, zu pasatzen zara, ez zara gehienez talde batin zenbat urte gontzara? Oain Polonien 5 gehiena, bai. Bino bertzitan, 2, Txamberin 2, bat, 3, Porlan Iruñen 4. Hori gutxi dela ez, eta unitz muitu zarela, aldaketa unitz, eta... Pentsatzen dut ere gustatzen zaizula, do moldatzeko gaitasun. Zenbat eta kambio gehiago, orduan eta arraxagoa duk urrengua. Hori ala duk. Hori duk izkuntzak emezala. 2 solastu metxeok, 3 izagu duk. Eta 3 laugarna izagua. Hori ala da. Eta zer moduz Poloniako hasiera hori? Moldatzina dena? Hor arraxa egiarran, ze hor, kare, ja banikin 30 urte. Eta banikin izagunak, taldin ere bai. Entrenadori espainola hor ere bai, eta hor arraxa intzeken, arran segidun hartu nien taldekidekin, polakokin ere bai, arron jende hona duok, eta hor tita. Eta bizia, zer moduz, bertan? Bueno, plok duk hiri bat, herri txiki bat izan entzena, petrolela gatik ez balitz. Petrolela badik handia, eta horrek erran nahi dik... Industria... Hori duk, industria, orduan ez dik girorik, ez dik nahiko hilaziok. Langile girua, ez? Langile girua, adinekoa, eta ez dik gazterik, eta hori. Bizitzeko horren erosua, hori bai, batzuk. Lasaia ere, Nik ere banitzin 30 urte, eta, hori, rutina, ja entrenatu, lasai,
zerbeza bat hartu lagunekin, afaldo, eta ez da, horrekin nahikoa dit. Baina, bai, gazti joaten jokenak eta hori sufritzen dute. Eta, aurten, zorionak, irauzi zen utela. Zer moduz, garaipenak eta zure maila, zer moduz kusi zenun talde hontan zure burua eta taldeen. Bueno, nik hor, bigarren lesiona izanik enin, oen dela 2 urte, nikin 2 urte kontrato gehiago. Eta gero hasituk fitxatzenen ere, bueno, maila goratzen haitu, presupuesto haitu goratzen, eta orduan nire puestuen bai itxun 2 aitzonak. Eta orduan azken urte terdin haitxuna gutxigo. Haitxuna hau, minio gero eta gutxigo. Eta, bueno, hor, nik problemika, nik uste nikin, ni minio bitxo, zen gutxina. Horra uniztan ez. Eta gaina entrenadorikin arron erlazio nadi, eta ni saiatzen jokin laguntzen, kasi batzutan bigarren entrenatzaile bezala, eta pues hori pixkote atakeko taktika eta hori berekin solastenin, eta hori, eta baina ongi, azken, itia Kopa Liga irauzi, zituzten 13 urte irauzi gabe, eta ospaketa batez ere zanduk la hostia. Eta hori nolkoa da ez? Pasatu ituzula momentu txarrak eta hor, zer moduz? Hori bai, aurtengo ligako ospaketa hori zainoen la hostia. Iria airi txikia duk, eta futbola baduk bigarra mailako, baina ez tik tira hona mitzik, orduan eskubaloia duk, lemizko Kirol nagusia ez? Eta hiri guzikin anegotia eta liga irauzion dotik, bai, zanduk, la hostia. Eta zu nola sentitzen zinen hor, ez? Kriston besta? Ni ospaketa nagusi gaitzen, ospaketa nagusi sentizuneak. Gainera bat argazkik, bai, ni bideo hor, arrongi. Bat ziteken autobus bat, zera tetxo gabeko autobus bat, iriri buelta maten, eta, du goztada bat. Claro, kutsatzen jaiz girokin, zero ez da girokin gainan nahi batzeteke mikrofona eta ez nauk itxiltzen, atxan semia, eta ongi guztera. Karo. Oain, ze puntutan zauden? Oain ja laketa bat heldu da ere, ez? Eta hori nola eman da, eta... Pues hor, pixkat berdina, nien aukera segitzeko esken izeteken bat gehi bat, urte bat seguro, eta hurrengoa ikusko dugu. Edo, nik garbinin nahi nila torri itxe ondora, hori pixko eskatzen zeken nola patxe gorputzak. Eta han gero exigentzia honiz partido pila batzuk, eta du pixkoterok arrongo gorra duk. Eta nera dinekin, eta esan txusten lesionek eta hori nahi nik pixko turbildu, eta esan dit ostin suertia, nik uste. Nik erranioken representanti bizan, nik perfecto zain jun Toulousera. Txetik ondun, gaina ekipoa gustatzen zaikena entrenadori zautzen dit, más o menos, bazakit nola hitzen txuken, eta hor ongi sartzen aldauk talde hortan. Eta deitu ginen, eta nahi ziuteken, tirentzina. Boro bilatiua. Arron arraxa zan duk hori. Ni ja din hortak, eldunako bastante gutxio kobratzera, eta hori, igualtzeak, ez nioken hasi behar negoziatzen. Hau nahi dit, nahi dit horri unara. Eta, más o menos, matemazetek hori, más o menos ongi, nahikoa di. Nahikoa. Eta alatezek, Eta nola kusten duzu hasiko zara ja pretemporadakin, ez? Bai, astelenin, azten gaiok, astelenin. Eta nola horre ikusten zu pixko bat bai taldia, zure papera zein izanen den? Pues etzakit, oainek etzakit, nek hor jokalari ez gaituk hainbertze talde hortan, eta Europan haitxuko gaituk, baina, karo, etzakit oainek ara taietutak usbarko dit nire burua, taldek edekin, eta gara dena berria ezan barduk, baina, bueno, hori duk pixko bat ja, bertze, oain nahi gehiago eskubalez libre gozatu bezala, eta hainbertze presionerik igual gabe, ze hor Polonian eta bagin impresioa onditz, eta mendik urbil ere bai, eta mendik irurdu terdirazioak, ordon, hori duk bertze mentalki bertze zero bat. Pentsatzen dut ere mendik gehiago agertuko zarela, ez da probeistuko. Bai. Mora, karo, partido joan de urtin haitu ginen 50 adibidez ofizial, oain zanen txiko 50, 50 gutxigo. Orduan, ja, 10 partido gutxigo, denbora gixio, eta... Bueno, ja, mentalki hemen urbile gotia naizta ez torri, difentia. Bai. Eta baita jakitia ez dakit. Libre duzunin ez, segitun zaudela. Hori duk.